Elkar argitaletxearekin kaleratu duzun eleberri honetara hurbiltzen den irakurleak lehendabiziko gauza topo egingo du pertsonaien genealogiarekin, eta ez da nola nahikoa. Nola egin duzu zuzeu ez galtzeko? Bueno, egia esan galdu naiz, eta askotan galdu naiz. Lehenengo personai nagusiak besterik ez zeuden nire buruan, Etxaluze familia, seme-alabak, bilobak, lehengusuak, osabaizebak, eta ez nuen asmorik hasieran olako personaje zerrenda luze bat egiteko, baina hau izan da personaje hauek atera dira, paseora atera dira, eta, hasi dira, topatu dira beste persona batzuekin, ezagutzak egin dituzte, maitemindu dira, eskolara joan dira, eta poliki-poliki konturatu nintzen personaje gehiago sartzen ari zirela historian, eta orduan batekin topo egiten zuten bakoitzean, beren biografia guztia asmatzen nuen, askotan igual beharrik ez zegoen. Eta horrela, konstelazio moduko batzuk sortu ditu dela uste dut, ez? Personaje nagusi hauen inguruan dauden mundu diferenteak osatzen dituzten personajen konstelazioak, baina ez da hasieratik pentsatuta zegoen gauza bat. Frankismoaren garaian kokatu duzu eleberriaren kontakizuna, 1951 geroztik bizitzeko oso momentu latza zentzu askotan, eta hori islatu duzu hasieratik Matilderen bizitzaren kontakizunaren bidez. Bai, 3 atal ditu nobelak, lehenengoa frankismoarekin oso lotuta dago, indarkeriaren memoria, eta bertan protagonista Matilde da, Matilde Etxaluze. Eta, nolabait ere, beregan nolabaiteko kontrastea sortu nahi nuen, ez? Bera frankismo edo frankismoak edo regimen horrek aupatutako familia bateko alaba izan da ere, eta botere leku batean egonda ere, bera ere biktima nola izan zen adierazi nahi nuen. Orduan, pixka bat personaje honen funtzioa hori da baita ere, ez? Boterean egonik ere edo posizioan batean egonda eren, nola bere ideologian, bere ohituretan, bere familiaren memoria horretan harrapatuta dago. Eta bai, frankismoak bereziki Nafarroan eta Iruñan egin zituen sarraskiak eta zein gordina izan zen, eleberri honetan jaso dut bai. Fikziozko pertsonaiez gain, historikoak ere gehitu egin dituzu kontakizunean, eta historia hurbileko bizimoduak eta gertaerak ispilatu egin dituzu emakumearen ikuspegitik kontatuta. Personaje erreal batzu sartu izan ditu testuinguru horretan, esan bezala agertokia egin nuenean, eta garaiko kronika eta gertakizun horiek isladatu ala, berez ateratzen zitzaidan, ez? Garaiko gizonak eta emakumeak, eta saiatu naiz nolabait ere personaje horiek egiazkotasun handiagoa eman diotela historiari iruditzen zait. Bai, gehienak emakumezkoak dira, eleberrian ahalegin berezi bat egin detelako emakumeen begiradatik beren historia kontatzen, ez? Gizonezkoen neurrira egindako mundu batean, begirada hori sartzen. Gizarte honek urte hauetan guztietan jasan duen edo egin duen aldaketa politikoa eta soziala ere horriotara ekarri duzu, gertakariak eta bizimoduak eta batez ere esan dugun bezala emakumearen ikuspegitik eta nolako aldaketa ekarri dion ere bai, adibide bat jartzeko antisorgailuaren auziarena ez dela hain urrutikoa, ez da? Bai, azkenean, esan bezala, personajeak testuingurua bilatu zutenean eta garaiko gertakariekin erlazionatzen hasi nintzenean, personajeak, hainbeste personajek ematen zidaten aukera gai mordo bat tratatzeko. Ez dakit, gazte rebeldeak ematen zidan aukera feminismoa pixka bat ikutzeko, edo kartzelaratutako lagun batek eman dit aukera lehenengo presonaldeko manifestazioari buruz hitz egiteko, edo ezkerreko mugimenduak askatasun ibilbideari buruzko zerbait esateko, edo lehenengo olentzero, edo lehenengo ikurrina. Orduan, horrelako personaje ugari daude, eta konturatu naiz bide eman didala personaje bakoitzaren zirkustantziak eta bizi baldintzak gertakari bat
bestera eraman izan haute, eta horregatik atera dira uste horren beste gertakari eta horren beste datu garaiko gauzei buruz. Personaje asko dauderako, oso personaje diferenteak diralako, eta seguramente lehenengo atalean, frankismoaren garaian, ez dago horren beste gertakari, egia esan urte horietan gertakari bakarra zegoelako, eta zen diktadura, isiltasuna eta beldurra. Baina, bueno, frankismoa bukatu bala eta pixka bat gizartea edo iriki edo beste garaietara pasatuz, mugimendu ikaragarrizko mugimenduak egon ziren, ez? Feministak, personaldekoak esan bezala, abertzaletasuna, euskararen aldekoa, eta, bueno, personaje asko zeudenez, guztiek dute helduleku bat gertakari horietara eramateko. 3 belaunaldi ezberdinetako emakumeak dira liburua zeharkatzen duten pertsonaiak. Eta lehendabizikoa Matilde da esan dugun bezala, eta senarrarekin duen harremana da ondorengoak baldintzatuko dituena. Bai, bueno, Matildek ze harreman duen gizonekin edo maitasunarekin, ez? Egia esan, bueno, Matilde segundorekin egon aurretik, olako, erdin maitemindu zen soldadu batekin, ola karta bitartez, zapuztua sentitu zen, ondo atera zitzaielako, eta, bueno, Matilderi gertatu zitzaiona zen, ezkontzeko garaiak agintzen zuen bezala, urteak aurrera zijotzen, eta ezkondu beharra zeukan, gizarteak esaten zuen bezala. Baina ordurako ja zapuztuta zegoen, eta bere artean pentsatu zuen, ezkondu behar baldin badet, maitasunagatik ez bada, interesagatik izango da, eta noski, ezkondu zen bateren maite zuen gizon batekin, eta nik uste dut, gero ezkontza bizitza eta famili bizitza izan zirala bere gudu zelaia, ez? Bere harremana gizonarekin da erabat borroka harreman da, indarkerian oinarritutako zea bat, indarkeria ezartzen du gizonak batzutan emakumearen gainean, baina baita emakumeak ere gizonezko horren gainean. Orduan, bera gizonezkoekin daukan harremana da botere harreman bat, eta, justu hori, familia eta ezkontza bizitza dira bere gudu zelaia.